Kaixo guztioi, bideo honetan bektoreen arteko batuketak eta kenketak ikusiko ditugu. Lehenik eta behin, zer da bektore libre bat? Bektore huts bat baino, bektore multzo bat da. Bektore bat eta bektore hori zuzen paraleloen gainean desplazatzean lortzen den bektore orok osatuta. Bektore hauei bektore ekipolenteak deritze, eta modulo, norabide eta noranzko bera dute. Horrela, bektoreak gehitzeko, libreak direnez, aurreko eran desplaza ditzakegu, jatorri bera duten bektore ekipolenteak lortu arte. Pantailan dagoen adibiderako, V bektorea mugi dezakegu, bektore ekipolente bat lortzeko. V bektorea errepresentatuko duena, non U eta V bektoreak jatorri bera duten. Ondoren, gehitzeko, paralelogramoaren araua aplikatuko dugu. Bektoren muturretatik segmentuak marrazten ditugu, paralelogramo bat osatuz. Orduan, U eta V-ren batura bektore libre bat da. Jatorria, bi bektoreak duten jatorri komunean daukana, eta muturra paralelogramoaren erpinean. Adibidez, U eta V bi bektore berri hauek kontuan hartzen baditugu, jatorri bereko bektore ekipolenteak bilatuko ditugu. Orduan, U bektorea mugitzen dugu, ez doa sola U edo V desplazatzen dugun. Ondoren, dagokion paralelogramoa marraztuko dugu, eta orduan, U eta V-ren batura, bektore berria izango litzateke. Jatorria jatorri komunean duena, eta muturra paralelogramoaren erpinean. Eta bektoreak kentzeko? Badakizu kentzea ez dela kontrakoa gehitzea baino. U eta V bektoreak baditugu, U ken V kalkulatzeko, lehenik eta behin V-ren kontrakoa kalkulatuko dugu. Horretarako, noranzkoa aldatu behar dugu, hau da, geziaren punta jatorrian jartzea. U bektorearen kontrakoa alboan marrazten dugu, eta orain mugitu egiten dugu jatorriak bat egiten duten arte. Orain, bi bektore hauek gehitzen ditugu, dagokion paralelogramoa marrazten dugu eta ondoren, jatorritik paralelogramoaren erpinera doan bektorea marrazten dugu. Bektore hau U gehi minus V izango litzateke, eta badakigu hau U ken V dela. Espero dut bideoa gustatu izana. Horrela bada, emaiozu like botaiari eta suskriba zaitez. Hurrengora arte.